Fatul la chigimet la patul cu suet. Vale, vale, vale. Este pe unu, eh? Este pe batian. Oita. Conformale. Hola, ondo, hai un jarba. Asia, nu la sate euskira se San Millán de la Cogolla, balda que so. San Millán de la Cogolla. San Millán de la Cogolla, sa. Es, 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 este nu la den. Ba, eska txakinan, eska. Don Emiliano Cuculla. Santísima Trinidad, balda que so. Santísima Trinidad, es, ba? Guesa competido, Santísima Trinidad. Ba, eso menta hola. Irutasunean, irutasun donean. Ke lio, txeka. Polizik eta ez dia zeldu guztia. Ikusiko. Mozo de eskuadra eta hoik ez. Hau zaren... Hau zaren... Hau zaren... Hau zkiaz... Hau zkiaz bizen maide. Ze, ortografi fallu bat azkazu horre. Ze jarri zuen. Ke ba, ke ba. Uskin zaltazte zuen. Bai, bai. Nuko zate ba? Durangoek. Donde zaten duzuen? Ba, ez guk Auskiaz bizi nahi dut? Bai, raro xamaritzeiten, alde horiotan. Ik batzutan raro xamaritzeiten, eh? Zerik anai, hau, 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 hau. Xenta da egitea ez da ongo ez da, lurren esitzeko eta ez ez da, beste bat ospiko egua. Nolaen, ba, lerdua, o lel... Lelua! Malik ez da ze joan lelua, txotxola. Balda eskatzue, hola. Du barakau bat, politia. Euskaraz, raka, raka, raka! Euskaraz, raka, raka, raka! Baba, ahi, baina politia, en? Baina, oso, ahi, gola, zengo deu? Bat, bita, hiru! Euskaraz, raka, raka, raka! Haber, koreografi pixka bat baitare, eh? Euskaraz, raka, raka, raka! Euskaraz, raka, raka, raka! Ze hartzese? Atzalde hone, oh! Tazia! Baten lau zen da! Azken nien funikulara ze koronetako jarri bizu! Borri ja! Borri ja! Martin! Onda, onda Martin! Joko, gaur ez dia pagatzen viajea. Gaur ez du surtido koetan agarri. Ez da. Gaur oin eskuro. Gaur egon, eraman ez du. Bueno, itxaso eta txapiskan zelonekin. Aia, beak entzuen gaten. Bai, au, ui, nola etzizian gaina! Jesus, maria! Nozgin, nozgin, nozgin! Bitxo erra! Pankar, eakutzi aldiozu hori ikasi aldu behar, astuak, eza periodikoa irakurtzen. Periodikoa letzen ikasi aldu azkenean. Honezko ikasiko zuen. Bueno, behak ez du ikasi, baina egila da, behi ditxe oso importantea dialako. Importantea. Baina, diala, bai, bai, bai. Egila da, donostiko plenutako pintxo guztik, Ernesto Gasko jatzen ditula. Dana behar jango etxu ez da. Sinik hona pizkaten. Eta berria irakurriko hau, ez da? O irakurriko duzu? Euskera, zera ez da gi, euskera, bai, bai, bai. Eta ze interesetzen zailo gehiena astu bai, ekonomia, politika, ETV-ko programa zitua, bat? Hoi bai, zuena eta oso... Bai, guztatu aldo, asto inteligentia bali bada ekonomia gehien. Ekonomia gehien bat, bueno... Astuak, memoria oso, no? Mendaka astuak, eh? Animalin artian, memorik haundina karna. Gizagia, baina, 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 Kaba, eta ekonomia eta zasko bakitena baina hemen. Piankitakoak zegoen! Piankitakoak! Hola, hola, zautzatu! Aztoari ematen mali ma duzu aktoa, aktoa aktuko du, beraga meni horrenago, eh? Grisak ez dietorriko horretan! Ez dietorriko ez da, Martin! Hoi, nahi bazpare, Martin, nondo, gurebez! Eta kau, munduko euskaltik, eleantin lanta onenan zuzendat, eta euskaldiko musikoiko onenetarikua. Kari kamelua. Ez tarri agora izango. Hau ba, horretan. Ez hau obiazu. Hau zelia kontzakorta izatea. Adio, maho. Oi, Marcello! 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 Batorri zean. Ai, maho, katze mi musio. Aia, Marcello, ezkia, esentadeik ez da hongo ez da. Bai, zerba, ez altzalde bat xeitzen. Ez, ezke, ez deo, ekarri zea, armodileik ekarri. Arin zaitza izango, zuzukor. Goitik eta beti egiturrin ezela. Hau janingo, ez karmeloa. Ba, bai jateko da. Menua, bitxo.
Lenguan oso ondo, eh? Oso ondo, gozo gozo ondo. Oso ondo, oso. Batu beharra amantzen diguten, jeso. Kategoria! Katalunia eta ondo. Do. Usto, ha? Jo nintzen kampaina on bukaran, da kampaina zene bai, eta ondo. Emaitza raroak, baina hori balza. Raroak? Zeba? Masek, masek jetxeratzen jork, espera. Ah, egitea. Masa menos. Masa jetxeratzen. Mostu jozue. Oie, rapia, egizka! Zitzarriak, ez boletazkoak, eh? Barkatu. Txakurrare euskeraz, bizi alda? Nola ez. Bai, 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 bai. Zein zen daga? Intxusa. Intxusa? Ui, ama! Orduan, Katarru eta da nakenduko izu horre. Da, nakenduko izu. Lan pixkate emango izu ez da. Ha, ez pitxa, eh? Ze pentsu klase emate jozu? Baina, arroza, diarrak indalta. Diarrak inaldo? Fortasek, iki herri honai. Ta platanoa? Arroza eta jamon jorro la pixkat. Jamon jorro, zekurra emate aldi jozu jamon jor? Estra, ja, estra. Estra, oi, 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 estra, behantzako, oi, zekurra jamon da jor emate? Bueno, Kaixo, hemen diguren! Hemen jefia! Direktoria! Aizu, ez aldezue pentsatu kontseilutik autobusen bajartzea. Onde ez jume alde barean, gure barrean jo. Nekatzen hasita jo, eh? Oan dio dauzkau malia bideak ez dira inbestia. Ez da, banatuko zuek jo bukaren zehote, txokolatia txurrokin. Bai, guk esango deun nuen hartu lehiken, geho, zainek ordein joko duen hori. Ez da, eh? Bueno, gero arte. Bai, ez ondo, segi ondo, bai, eta barre eraintzet, behar da behar deuta. Bai? Jake, zu, hemen organizazioan, zaten jefia. Esan jozu, gelditzeko pixka kafesna hartzeko, ez ipen autan, arrazizti gotan, no? Arruzi, ala, eskaltu busa jarri behartzen duen, ari handu? Bai, arrazi falta ikez duzu. Eskerrik asko, eskerrik asko, eskerrik asko. Lasaitu erre hartuet. Euskaraz! Mano, zaitza pixkat. Oh, no! Hala! Maizka, nekatu ineago! Bai, eskarrik asko, eskarrik asko! Entrenamentu falta! Hau ba, autobus bat, segi, segi, segi! Ta xixe askatzik bongo da, bai? Autobus bat jarri gizikera, alean noin eskunga! Artzan, artzan, hartu! Oia, ma... Zaten ze kafesnetxo bat hartu be! Beru, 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 eh? Ea, da ze, kafesne bizka bat. Hartu, hartu, hartu. Eskerrik ezko, guapa. Hartu, politxak! Hartu, kafesnetxo bat hartu be! Ente, bat ze, bat proxatu? Oi, ke maha! Aizu, beti izan da guapa, hau, eh? Beti, iban, pertsa honak, hau, eh? Pertsa honak, hau, eh? Hau, hartu, kafesnetxo bat hartu be! Eskerrik ezko, hartu, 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 Bai. Bale, bale, bale. Oso, honek dana bai ezko esate. Ara, azkeneko kafez nia. Ebakit ja. Okorta hua. Na ez ume zela. Iki harri hona dia. Debalde dia, hartu, hartu. Gorko nian debalde ez toz. Ete ben konturaz. Ete ben. Otu usen bat, ze kostatu zan. Baina eskun behar daula, lehen noizu, eh? Hartu kamelok, hartu. Kanasileko da bilurripen. Euskeraz! Raka, raka, raka! Intentzio pixka gehiokin eskak, Jesus! Aber, aber, sandunga pixka! Aber, sandunga! Aber, egin ama, uuuu! Aia, ma honi kasu egizina, euskotu zaitzeko ba! Euskeraz! Raka, raka, raka! Aiba kamelua! Aber, oso ondo! Baina, zuek zi, zuek itzete euskaldunak ez da? Ez takazue, itxura ondik, bintzat! Honen txistia batzuta! Peinu honua, kuiarri gotxun! Hola, ¿qué? ¡Hurria!